Duela denbora unitz, jende gutxi batzuk Ezkaba mendiaren magalean etxalde bat osatu zuten. Euren hizkuntzan, euskaraz, eman zioten izena. Ez dakigu zenba denbora beranduago, izen hori lehenbiziko aldiz idatzi zen. Berrio Zahar. Hau duela 1000 urte baino gehiago gertatu zen. Realmente no se sabe, ni sabemos, ni seguramente se sabrá nunca. Berez, inork ez daki eta seguraski, sekula ez da jakinen, noiz sortu zen Berriozar herria. Argi dagoena da, historikoa baita, izenaren agerpena. Izan ere, Iruñeko katedraleko liburu biribilean, dokumentu batek dio, 1045ean, Antxo Hirugarrena nagusiaren garaian, Berriozarko bi mahasti ematen zitzaizkiola Iruñeko apezpikuari. Aipatutako urtea, aro hispanikoari dagokio. Kristau arora pasatzeko, 1718 kendu eta 1007 litzateke, baina badakigu dokumentuaren data hori manipulatua zela, eta 1072 inguruan idatzi zela Berriozar izena lehenaldi. Landatik eta animalien gandik altzutenan lortuz bizitzen nekazal herria zen orduan. Berriozarko jendearentzat aldaketarik handiena 1389tik aurrera gertatuko zen. Berriozarrek zendeako beste herriekin batera erregeri kuartelak izeneko zergak pagatzen zizkion. Urte horretan berriz ezin izan zituen ordaindu, uzta eskasak izan zirelako nonbait. Ondorioz Carlos Hirugarrena erregeak Berriozar enkantean jarri zuen. Hortik aurrera herriaren bizitza ezpeletako baroien menpe gelditu zen neurri batean edo bestean. Bere ondasunak handituz, zergak biltzeaz arduratzen zen jauntxoa. Hori gutxi balitz, elizak ere herritarrek bildutako guztaren 10ren bat bereganatzen zuen, 10rena deiturikoa. Estaba el barón. Jauregiko baroia batetik, eliza bestetik, ez batak ez besteak ez duten zergarik ordaintzen. Horietaz gain auzokideak eta biztanleak zeuden herrian. Auzokideek kontzejuan batzartu eta herriko gaiak erabakitzen zituzten. Biztanle hutsak zirenek aldiz ez zuten horrelako eskubiderik. Berriozarren 19. mendea gogorra izan zen beste toki guztietan izanen zen bezala. Berriozarrek garaiko gerrak biziki sufritu behar izan zituen Iruñaren ondoan dagoelako. Gainera, bi armaden aldetik sufritu behar izan zuen. Setiatzaileak hemendik sartu eta denaz jabetzen ziren, ondasunez, soldaduentzako zein aberentzako janariez, etxeez. Kasu askotan, soldaduak etxean bertan edo ukuiluetan hartu behar zituzten. Iruñean ezarrita zeudenei, zein setiatzaileei, eskaini behar izaten zieten hornikuntza maiz askotan. Sufrikario eta gerra hoien gainetik, bizitzak bere bidea segitzen zuen. Eta nola ez, herri guztiek dute beren taberna. Elkargunea izateaz gainera, jakiak banatzeko funtzio ere betetzen zuen. Udal kontzejua zen jabea, eta enkantea egiten zuen haren ardura herritar baten esku uzteko. Garai haietan hobeki kokatzen gaituzte herriaren etengabeko aldaketak bizi izan zituzten hoiek. Alorrean, han denetarik genuen. Garia ereite zen, lehen, gauza gehiago ereite zen. Garia, artoa, karagarra, erremolatza, arbiak, denetarik. Ardiak ere bagenituen, baita zaldiak ere. Oroitzen naiz, gu, txikiak inela, astoa hartu eta ama Iruñara joaten zela esne zaitzaile. Orain, alabek, irri egiten dute kontatzen dudanean, bi dozena arrautza saltzera joaten ginela, edo arkume bat. Jakina, orain dena da handizka.
Zarren, emakume guztiek lan egiten zuten. Etxe guztietan untxi bat, olio bat eta baratze bat zuten. Baratzean, gizone baino lan gehiago egiten zuten. Zer egiten zuten? Ba, lurra landu eta atera nahi zutena landatu, noski. Artoa, leka, kalabazak, tomateak eta denetarik. Ba ez ezazu pentsa diru asko egiten zenik, zeren lurrak zekarrena, lurrak berak eramaten baitzuen. Garbitegiari indar berezia dario. Bertan, emakumeek diruiturri esanguratsua zuten Iruñetik ekartzen zituzten arropa garbituz. Latzak pasabiarra izan zituzten. Behin baino gehiotan, gaixotasunak ekarri izana ere leporatu zitzaien lanarengatik. Arropak idor zitezen mendian edatzen zituzten, eta izotza zenean, puskatu egin behar izaten zuten garbitu alizateko. Ez nintzen oetik altxatzen goizeko 9etan orain bezala, ez besteak altxatu orduko arropa garbitzetik bueltan nengoen. Goizeko 6etarako errekatxoan zinen, altzen nuen tokian, eta besteak altxatzerako garbiketa lana bukatu eta etxean zinen. Kajoi bat jartzen zenuen urak hainbeste zipristin ez botatzeko. Saboi pastilla erabiltzen genuen, lasto pixka bat gainean belaunikatzeko. Eta han egiten zenuen garbiketa. Harri batzuk, Iruñeko ibaian egiten zuten bezalaxe, berdi, metodo bera zen. Hogeigarren mendeko gertaera historiko larriena, 36ko gerra izan zen. Bando nazionala deitutakoaren alde, hiru herritar zendu ziren. Justo Gracia, Lorenzo Biguria eta Javier Goñi. Bertze herritar batek, Rafael Etxartek, urteak eman zituen hainbat kartzelatan. Herriko bizimoduan, eragin handia izan zuen San Cristobal gotorlekuko kartzelaren hurbiltasunak. Ezkaba mendira igo ezkero, aurrez aurre topo egiten dugu historiako pasarte honekin. Han gertatutako guztiaz hitz egiten digu ondoan daukan hilerriak. Hain urrun, ez dagoen errealitate gogorraren ikuspegia emanen digu batzutan han aurki dezakegun mendizaleak. Este cementerio, el nombre que me dijo a mi nombre que... Botilen hilerria deitzen diote. Zergatik, Hildakoaren izena, papertxo batean idatzi eta botila baten barruan sartzen zutelako. Botila kortzoz itxi eta hildakoaren zango artean jartzen zuten. Orduan zer gertatzen da? Ba, botila barruan sartutako datu horiek hildobiratuaren identifikaziorako balio zutela. Jakina, botila askotan kortzoa usteldu da eta barruko informazioa galdu. Baina botila batean informazio osoa ageri da, datu pertsonalak eta guzti. Nolabaiteko informazioa usteko lan hartu zuten mentzat. Lanak aurtengo udaberrian hasi ziren. Badirudi gorpu guztiak atera nahi dituztela. 70 baino gehiago omen daude hilerri honetan. Asko dira. 70 baino gehiago pilatuta. Kontua da gerra galdu zutenez, inork ez diela dominari jarri. Hori da aldea. Hauek animaliak bezala lurperatu zituzten. Gaur egun, militarren gunetik etortzen diren tiro hotsen oihartzunak oroitzapen hori bizierazten digu. Sakoneko aldaketetariko bat izan zen nekazalguneen ustutzearekin batean emandako bertzelekutako jendearen etorrera. Nafarroa frankismoko ekonomia politikaren hartzailea izan zen, eta etorkin haunitz erakarri zituen, bai hegoaldetik etorritakoak, bai eta Nafar herrialdeko bertze herrietakoak ere. Pertsona horiek guztiek Berriozar ezberdina osatu zuten. Trenura, bai. Ja, hilda, llegatu nintzen. Arratsaldeko 3etan atera ginen nire herritik. Eta biharamuneko gaueko 11etan iritsi. Eta 80 orduko egiten ez zuten tren hoietako batean. Grabatzen hauzu? Egurrezkoa, hori izan zen pena. Ba, Almeriatik,
Duela, 40 urte. Ba, hemen, Almerian baino gehiago irabazten zelako. Ogibila, mundu guztia bezala. Ez dut fantasiari saldu nahi. Bi seme alabarekin etorri nintzen Berriozarrera. Eskolari gabe, haurtzaindegiri gabe, lan egiteri gabe, bi aurrak zaindu behar nituen eta, senarrak, hilean 7.000 peseta irabazten zuen, eta pisu bat erosi genuen, Jeremiasek baino gorriagoak pasatuta. Eta niri ez zidan inor deus ere eman lastana. Dena, nik egin behar izan nituen. Eta egundokoa pasatuta. Bate galtzak eman, besteak soineko bat eman. Nola bait moldatzen nintzen. Beraz, ez daitezela arrotu. Denok ikusi ditugu gorriak eta beltzak. Denbora joan ala, auzo elkarteak sortzen dira. Horietatik hobekuntzak bilatzen direlarik. Bertzeren artean, herri mugimendutik bertatik sortutako bestak. Kulturaren ezaugarriak berreskuratzen dira. Herriko bestak abiarazten dituen maiordomoen dantza berriz ere antolatzen hasten dira. Inauteritan berriz, frantsesen kontrako gerran nabarmendutako Txolin pertsonaia historikoa irudikatzen da. Berreskuratutako bertze gai bada botxa, ohiturazko kiroldokoa. Iraganaren lekuko errealitate bizia. Horrela azaldu zuten duela urte batzuk telebista saio batean. Beno, Berriozarren urte askotan jokatu da botxetan. Gure arbasoek, bai gurasoek, bai aitonamonek, mesatik atera eta hemen jokatzen zuten. Orain gotoki berean egiten zuten, baina era bakunean. Normalean meza ondoren pinta bat edo litro bat ardo jokatzen zuten, eta alaxe pasatzen zuten denbora. Berriozarko herritarren ekin da baita ere, kirol mundu aberats eta anitza osatzea. Oain, 9.000 biztanle ditugu, eta jende gehiago dago. Lehen, honekin hasi zelaik, lo herria zen. Ez zegoenen beste azpigitura. Eta oain, nik uste sendotuta daude. Dagoeneko ez dago problemaik. Futbola dago, erruz. Saskibaloia, ebai. Futbitua, barra-barra. Hiek urte gehiago daramate, eta onartuago dago. Berriozarko futbol taldeak 25 edo 30 urte daramatza dagoeneko. San Cristobal ere bazen. Hemen urte gehien daramana. Baina gero Berriozar taldea izan zen. Gero tabernen artean, Buenos Aires eta beste. Atletismo ere bada. Urtero egiten da Lantzeluze krosa. Nafarroa mailakoa dena eta guztietan gogorrenetakoa. Siguen entrando estos participantes. Herri kirola da, nire ustez, sendoen dagoena eta Nafarroako mailak gorenean dabilena. Onena da. Estuterrane.